Ni Amelia Barkin naiz, eta irakasle ikerlaria naiz UESin, Mondragon Unibertsitatean, Bilbotarra, Gasteiztarra. Eta ni Carmele Perez, Lizarralde, UESiko irakasle ikerlaria, Ameliaren lankide, Arrasatetik nator, eta proiektu batean, Zestoako herriarekin, eskolarekin, udalarekin, hezkuntza komunitatearekin elkarlanean lan egiteko proiektu batekin lotuta, etorri gara hona. Gure proiektua deitzen da Euskara eta kulturartekotasuna gure hezkuntza komunitatean, eta helburuak dira euskaraz bizitzen jarraitzea, herrian, eskolan, eta aldi berean euskaraz moldatzen ez diren familiekin, ikasle guztien familiekin, euskaraz jakin ala ez, hoiekin elementu batzuk bermatzea, ez? Informazioa jasotzea, komunikazioa, parte hartzeko aukera, hori guztia, nola uztartu euskararen erabilera familiekin, ez? Eta herrian eta eskolan jarraitzea bizitzen euskaraz, eta parte hartze hori, komunikazio hori, ezta? Familia guztiekin. Egiten ari garen, edo egin nahi dugun, ezta? Proiektu horren baitan, gure helburua bada, Amelia komentatu dituen, esan dituen harreman horiek, hezkuntza komunitate mailan, ezta? Gertatzen diren, harreman horietan laguntzeko, estrategia edo tresna batzuk, erreminta batzuk pixka bat eskaintzea eta landu ahal izatea, ezta? Erreminta horien arteko abiapuntua nolabait da gaiaren marko komun bat nolabait gure artean adostea, ez? Alegia, esaten ari gara euskararen mesedetan lan egin nahi dugula, ezta? Proiektu honek euskara jartzen du erdigunean, baina gurasoen arteko eta eskola eta gurasoen arteko harremanean ere eragin nahi du, ezta? Orduan, harreman horietan eragiteko, abiatu gara apur bat euskararen izaera eta zergatik jartzen dugun euskara erdigunean, ezta? Eta nola adostu aldugu, bai eskola mailan irakasleok, baina baita ere gurasoekin, ze ikuspegitik edo zein dan apur bat gure artean bateratu nahi dugun ikuspegi hori, ez? Marko nolabait komun bat eskaini nahi genuen, orduan gaur hasi gara irakasleekin marko hori konpartitzen, apur bat badanok ados egon gaitezen, ez? Zergatik egin nahi dugun bide hau, zeintzuk diran batera ditugun, irizpideak, ze gauza problematizatzen ditugun, baina baita ere ze jarrerarekin, kokatzen garen problematizatzen ditugun gai horien inguruan, eta arratsaldean egin nahi dugu gauza bera gurasoekin, ezin dugu horrelako proiektu, ezin ditugu gure arteko harreman horiek eta erreminta horiek gauzatu ez bagaude ados ikuspegi horretan, ezta? Orduan abiatu gara ikuspegiaren azalpen eta nolabait bateratze horretatik. Eta gero hemendik aurrera egingo duguna izango da egoera konkretuetan non eskola eta familiak elkartzen diren edo komunikatu behar diren egoera eta familien artean ere, guraso elkartean, WhatsApp taldean, gelako WhatsApp taldean, egoera konkretu horietan nola komunikatu, ze hizkuntzatan, guk hobesten dugu euskara, baina aldi berean bermatu behar badugu beste guztiek, euskaldunak ez direnek ere ulertzea, parte hartzea, zeintzuk estrategia erabiliko ditugun, eta orduan, egoerak detektatu ditugu eta proposamen bat egin behar dugu egoera bakoitzeko, ezta? Eta, batzuk egongo dira irakasleen ardurapean eta beste batzuk gurasoen ardurapean. Eta hori izango da, hurrengo urratsak horiek izango dira, ezta? Ikasturtean zehar, egoera horiek gertatzen diren ahala kudeatzea eta aztertzea zen moduz gertatzen ari diren gure proposamenak kontuan hartuta, ezta? Eta gero baloratzea, hobetzea, fintzea, eta ikustea hurrengo urtean ze mantenduko den, horrela ibiliko gara ikasturte honetan. Orduan gaur izan da markoa, abstraktua nolabait, eta hemendik aurrera praktikoa, zer egin behar dugun.